Bueno, Ramon da Jose Ignacio. Hau da Arribeltz famosua orduan, ezta? Bai, bai, bai. Da pixkat kontaigu zuez, ze historia daka barri honek. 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 Bai, nundik ateratakoa da? Nundik ateratakoa dan ez dakit. Nik ezautu nuen hau familiako rotondan. Diken gora soarte nikuero esate ziguna, han zan proa lekua. Txankakua. Eta nik haintxe esautu nuen ganeu egin hau abiltzak. Baina orduan ere harritxe harra zan dagoa abiltzeko, inok itzaba nahi zen, beste bat nahi zen zaba. Eta bazartia da pitiak zago zenak, ba, orduan, zan bat harritxe harra gua, bat abesti eri eantzizti nahi zen zan ba, da, hori biltze ziren. Hani ikusik jen nahoan, guena bazariko idipar bat, idipar hona baina, eskat erne hau zitzeko genian, aldarri batean jundiaren, buelta man da, atia pasalta, kanpoa harritxe guzti. Eta berro eta mar urtean, ez da hemen probarekin harri honekin, ez da? Ez da, eta oin dela berro eta mar urte, nun itxezia pizkatero, nun erabili izan zen? Hemen txea, artetxe kalian zegoen probalekuan, ez da? Eskutxe gara bat egin zuen, hola, marka zeba, lehen bat ikan duzuta, etorri ja, gara amengo korrore batek irize bihultu dena inezkero, bos minutu gune, bos giltzen izet, zabe zein, berri ikar irize eta lotu, da inintzitu. Atxena da geniko egazken gorre korrori, gero, ibili ziren, beste itzi harko batek egin zuen, santu gunek ere, eta hemen elguarko amu gure bat, ja, gortzen zen, aburrez da garezko, ja, geldi hau zen. Aurrera oso amarki egin da, aizan azalako mirubiak, arek giltza bat isa osu entzuen. Bero, famosu izan izan ere. Bai, bai, bai. Hau, hau, batzak izan idea. Bai, bai. Eta nik ostian, honekin ibilitzeko ikan, ustur zot, egizaz. Da, harri honek pixkat, harri landu hauekin ze diferentzia ero ezaugarri ditu? Honetaka, atzi edaka handu zegoa, aurria baino. Eta harrisa austerakoan, honek, kontor ez pabil, atze egiten dugu. Nik, gure zuek eta beste gehizuen entzun nioen, han, txankakuan ero, probia jokat, proba jun, eta hartu zahaleko baino atzea hola zala. Hau zizia handu zen bat zirenean, atziak, zirenean, idaz egitezioan. Hori da. Da, honei ez di honei ez darri, aurki gara zibiltzeako lako, geokan hauei lekuetan golpi ematen dugula, ondusia. Da hori ez da bena ez den. Karreterua normala da. Ize lekuetan minu ematen bat dugu, egizu. Eta hau baina esaten da, errekarri xa dala, ez da? Piskat, uste da errekatikan ateratako izango zara. Honek ez dakik gara dauka. Azpizia nola, ez dago beste horre mohon behin da. Hel duetien dugu gero azpiziai, beste arrezei azosak egin zuen epein. Ahati da, ez du nahi biltzen. Torratik ez du nahi inok ibiltzea. Ez du nahi inok ibiltzea. Da, ferixian ingo den proba, pixkat ze izango da arduan. Ze ingo dabe, idipare batek, da ze izango da erronkia ero. Hor, korrori besta ditzen da, ez da ez dugu gara, eta ez bat egin gau hau zuzin ez dugu zitea eta hor beste ingo ditu gau gau zuzin zin, ba, ez da betzen dugu, eta ez eta egin gara nire. Baina, bueno, kontu da ikustia, ber zenbat plaza itxeko kapasa dan, ez da, harri beltzakin. Eta egutze dut, jente asko dutzea. Da, badakazu esperantza mobitxuko daban, ero... Ni neuk gau gau. Da, zenbat plaza ezatera atrabitxuko zinean? Ez du, asko megin ez da ongo ditzik. Zeu? Nik ere, askoen hauk izango, han lehen izan dauna azpixiak gitsi heltzen dio, eta mugitzen da benean, orduan ba, pixka eta abiliko da hori, baina hau harri txarra da gana, ea biltzeko. Beste han behar gozu dio. Bai. Bueno, ikusin bihar orduan. Bai. Zeta bat.